Michel Mendiburu, Bosch Minutos, hola, a Salpen, Egunon eta ongi etorri denere. Hemen zareten Andre eta Jaun Honori. Kontent gira eta egia haiteko izi garri kontent. Elgarrekin burutu dugun estainaldi untan parte hartzea. Eta gure zoriona partekatu nahi dugu zuekin. Memorial eder hau, 1813, 1814, antzi ezina, deitu dugu. Zer ondorio xuragarria sortzen den batzu bertzen indarrak, josiz, indarrak lotuz, sarako erria, sarako biltzara, inakiri arte obra egilea, eta lapurdi 1909 elkartea kasu honetan. Elgarrekin lan luzea, eta emankorra burutu dugu. Eta denak akord ginen, 1813-1814 eskolegia suntzitua, liburua ez aski eta zerbait gehiago egin behartzela. Orduan, sarako erriak proposatu zigun, memorial baten altxatzea. Proposatu eta egin. Eskerrak ematea baizik etzaigu gelditzen. Sarako erriari, Sarako biltzakari, Iñaki Iriarteri, Lapurdi 1909 elkarteari, laguntzaileak, eta Michelena Pantxo zena antzi gabe. Egia jokoan delarik, jakin behar da burua altxatzen, arpegia ematen, agertzen, eta hitz egiten hasi. Eta hori da guk elkartean egin nahi izan duguna. Etxemplu ageriko bat da gaurkoa. Duela bere unukte, hemen berean sara, Lapurdin eta oroak eskolegi osoan, nola gertatutakoa, nola kondatua izan zen. Ikusi ginituen lagungo mazelea, itxurazko borrokak. Han eta hemen, Napoleon armadako desfileak. Iginduta utzi zituzton baztango erriak eta jantzi berek berako San Miguel zubian desfilatu nahian. Gaueko gibuak antolatzen, jendea liluratu nahirik. Gotorlekuak bertziren antolatu, garbitu. Uaideko zubian amotzen erori general baten itxura bertzen zizelkatu. Herriere dirua eskatzen zela, gurea ez den historioa bat kondatzeko. Gurea ez den zerbait kondatzeko. Herritarek zer sofritu zuten, zer jasan, zer pekatu, zirela bortxaketak, ohointzak, zela gozetea, zira eritasuna, zirela etxerretzeak, pentsa eta alorak, janak eta fundituak, beraiekin zituztela momentu batez, 14.000 zalditaraino, ere mutxiki untan. Eta gerlaren ondorioz, hilak, milaka. Gerla zerbait abstraktu baliz bezala kondatzen da, eta ez jendek beren larruan sofritzen duten zerbait bezala. Hemendik ere, gure elkartasuna bezaldeko eskaldunei. Gu bezen bat sofritu baitute, Donosti erretua izan zaie, Frantses armadaren gatik, han txetiatua baizen. Badukete, beren xarma, Napoleonen jantziekin egiten diren ospakizunek. Parkatuko digute, gure galde hausartaz. Baina, zer ospatzen da, hanta hemen? Irunen, edo ondarrabin.
ez jakiteak eremarten gaitu, eremarten du tambor eta jantzi ederrez gertakizun latz horiek folklorizatzea. Eta gure lan honen helburuetako bat, da argibide batzu ematea ondorengo belaunaldiei. Eta gureak ezahazteko lehenik interesa erakutsi behar da, lehenengo gertakarietaz, gure gauzetaz, gertakari hoik ez baitira pogoskeri batzuk. Eta ideia horrekin, 1813-1814 eskolegia suntzitua, liburua berriz ateratu du, eta eskoletan zabaldua izanen da, ahalbezin molde honean, Sarako Larriaren laguntzari esker. Eta ideia berarekin segitu eta finituz, egun estrainatzen dugun lobraunek horretaraziko gaitu gure urbileko historioa, miseri gorria jasana, imigrazione izigarria, eta guzien gatik eskolere bizi dela oraino, eta gogo handiz haintzina dio nahi duela. Lapurde 1789 elkartearen izenean. Zuki laburu izin da. Ungi etorri deneri. Bildua gira obra honen inguruan apilain oitabian. Horren erdian, saran erraten den bezala horren erdian. Jakinez horrena erditik zatitua den bezala, beti historiaren erdia jakindugula. Lapurdi 1689 elkartearen izenean, Michel Mendibur, Austin Zamora eta Vicente Garziak eman zituzten lehen urratsak, goengana. Mainaratu baituzte beren ikerketak, ikerketen fruituak, bastatu. Sarako Herriko Etxeak, boz batez, onetsi du proiektu untan parte hartzea. Zor dugu, zabaltzea, Sara eta ondoko herriek beren sabelean iraunduten sofrikarioak. Gorezberak zueri, Lapurdi 1689 elkartea, eta bereziki biztandena banakatzuek antzikotut, guenkin lan hortan parte hartu dutenak, Michel Mendiburu, Josu Zuena, Austin Zamora, Iz Matxikote, zuna ikusi hemen arekin lania nahitu da ezkaki Estebanekin, Ibaiten Etxea, Javier Gelosegi, Andoni Itoriotz, Logan Zarizpe, eta gure artisti zelkaria Iñaki Iriarte. Eta barkatu antzituten guzieri biztan dena. Oan, hindu inalak ahi joire izunieko errekortaik etor dadin, izateko beti ingurun berian eta historioa, horreke baluke behar bat zerbait kontatzeko. Eta ikusteot, arbolt arteuntan, Pantxo Michelenain espiritu zorrotza, espada hemen fisikok ire, hemen da guen tartean. Are ire eskerak. Haupa Lapurdi 1689, gora eskolegia. Zut ez prestatu, baina usten dukena da liburu baten itxura dauka. Historioari nahi nuen hitz egiten dugu historioaz. Pasaden guzti hori, lehenako arbasoak bizitzen guzti hori, eta nahi nuen batez ere liburu baten itxura eman dez, eskultura horretara. Eta liburu horrek dauka bi irudi, bi horri ditu, eta ba, irudi bat da ikusten dut pareta bat, hau txita, espanda bat izan da etxe hortan, eta ba, etxe hori ba, subditu du ez ikusten da. Zerako etxekan ikusten zen ere ez du erritu batzu, edo bai, gauza gehi ulertzen ditu, liburu hori irakurrita gero, ba, ze pasaren, zaren. Eta posto hori hori sustoitzena, da etxeko sartzeko artea. Etxeko sartzeko artea, etxeko osto bat, zutiz. Gitzen dena ere,
bizirik dena, eta piskat erteko, ba, pasaren guztia, ba, zinean bizi garela, eh? Erik preso haini, baina du, ba, ustabenak horrendik zutik gaude, eh? Eta, zige jo, ba, ustori, ba, itxuz lehuntzat, ba, duten ditu ustori, eta, ba, atea nahi badute utzi irekia, edo atea itxia, ba, hori bakoitzak ikusi behar du nola ikusten duen, bere etxea, eta, ba, esker, eta... Berat, aniz gogoko zuen doinu batzean hartako ditu. Frantzez girautza, zoin aipatua, hainbat aldiz goretsia bizkit artean oraino ere kasik ezin sinetsia zara herrian merke izautzen uñaz eta gara itxia erritik kanpo hainber zeienek kalbo baitzuten bizia. Egun bezala, orduan ere, euskalduna zen, euskaldun. Ea lortuta, nahi gabean, elkarrena nahi talagun. Odola duen, mintzo sanoa, errezkiz itaiten entzun. Otsoen oiua morratua, ez bazen ere, hain urrun. Aitasuna beren bekatu bigarrena zen berea nola zonartu humiltasunez armara baten legea irautzaileen bihotzean zen basakeria horrea lila torturen azpiatzuren iraraziko jendea. Ama bi herri ustu ondoan talde zertara eraman senarre mazte ama eta haur daunilako bat ziren han eliz barnean sartzen zituzten ez jakin zerkan zer edan anitze jaurrak sortu zituzten harri lauz hontzen gainean. Etximenaren garaixietan ari zen sara maitea zonbat bairamen jasan dituen zaila zaigu sinestea sara tarentzat daukat mezua entzuntza zuzu gaztea barkamendua zaila da eta ez idezkoa aztea arratarentza daukar mezua entzuntza zuzu gaztea markamendua zaila da eta ezin ezko gaztea. Thank you.